batia da zentro honetan, ba, gureko zuen ginekudarako ekipamendua da. Hemen saiatzen gara ingurumen hezkuntza lantzen, aldaketan gizartean eragiten, eta horretarako hainbat hilabetero programazio bat egiten dugu, hainbat itzaldi, tailer eta erakusketekin. Orduan informazioa izan ez gero, ba, hortxe honen gara, informazioa hartzen duzuen, edo zer bat doa, bueno, hilabete honetan, Iñaki Intergaran erakusketa eta dugu, hartzen inguruan, eta gure programazioa, ba, ofizioa, tradizioen buruzko jarduerak izan dira, bai? Zenbatean hiri batean bizi bada, baina ezin dugu ahaztu, ba, non dagoen gure sustraiak eta hiriak herri eta landa ere gure gabe, ba, ez dutela zeregindik. Orduan, bueno, gaurkoan Julio eta Maialen eskutik, ba, ingurumena eta artea eta tradizioak nahizuko dute, eta besterik gabe gustatu, gozatu, eta gure gureak. Rikardo deitzen den artzaiaren ardi txakur eta gaztai. Kuatrori kuatro joan gogara, ia zer dagon gure zai. Etor zaitezte gure atzetik, gu izango gara artzai. Gure atzetik etor zaitezte, orain bera, orain gora. Molda ezazue begirada, taldatuko da demora. Zuri beltzeko erretratutan, mundu berdearen froga. Ricardo arrazoi duzu museoetan tendentzi berri bada. Luzatzen zaio kontemporaneo arteari begirada. Dela pintura zein eskultura, bai baina hau da nomada. Tapistakoa da museoan guztiok kabitzen gara. Irita mendi bereizteko guk naizta ez dugun asmorik. Hor bada erretratu bile bat egi ez duena horik. Denok naturan gandik urrunduz.
baina begira guritik taktik, zebien modu seguruz. Urrengoa iguan egingo duzuritan iri buruz. Zuetan isartuko bagintu Julio litzateke pena, bertsolaritzak osasuna du planta gaztetan lehena, hartzantzarekin egitate bat ara gerta litekena. Museotara maiz sartzen dela galzorian dagoena. Bai egia da museo baten erakusgai dauden ertzak, batzuetan dira ohiturak ta galtzeak ditunak jendetzak. Gaur hartzaintza ta ardiei buruz, izan zuri edo beltzak, bi urbanita ariko dira urbanita batzuentzak. Ala naiz ez dakigun ere bati buruz bertsotan gabiltzen, ardi guztiak zeinen igualak ni pentsatzen ari nintzen. Gure artaldekoak ez zaizkit hain berdinak iruditzen. Hemen badaude diferentzia, bat argal edo mardula, baina jakizue guri horrek ibua ibua digula. Ardi guztiak horren berdinak, horren berdinik sekula. Egia ote hartzaileak ardi denak ezautzen ditula. Denak ezautzen omen ditu bai bere artaldean zeak, batek belarri makurra baitu, besteak muturra mean. Pentsa artalde puska horrekin kontatzen ez zoratzeak, hartzaia izen behin batean anekdota bat kontatuko dizut aizu. Bazen hartzai bat postatuan ta goxo egin nion kasu. Galdetu nion zuzen bat ardi bildurrik gabe esazu. Eta hartzaiak galdetu zidan zuzen bat diru daukazu. Ura pizkorra eta zuk ere pizkorra izan nahi, klaro. Arrapatu nahi zenuen baina entzen erori zeharo. Beraz, ardiak aina diruak, esan dezuta akabo. Arkardiak edota zuk sosak, zeineko tezun gehiago. Nik uste ardi gehiago zeukala kalkulatu nuen ala. Zeren badakizu bertsolari batek zer daukan jornala. Artaldea eta gure patrika dira antzeko bezala. Pentsa aberats hitzak erroa abereetan daukala.
Ara gainera mintzatu zaigu filologoen erara. Orain arte oartu ez baina hori ere egia da. Ardirikan ez baina sosak bai edo erdi bana bada. Zu hartzaia ez izana ta hauek dira nire behorrak, begiratzu eze maukak. Babai badauzkat behor batzuek eta zakurraren zaunkak. Baino alare zuk ez dakizu, ta zuzendu mingain taupak. Artalde handia ez da baina amami ardi badauzka. Aitortu dezu orduan eta aitortzea zen justoa. Horren berririk enuen Julio da zen olako sustoa. Ricardo bezela jardutea, baldin badezu kustoa. Urrengo erakusketa laizter da, Juli hori buruzkoa. Aixe egingo dute nerea, aixe hasi eta fini. Oraindik berde nagota ezin dut horrelakorik eskaini. Nere numeroak zeintzu diren arreta bizkat ipini. Artalde erdi, kartera erdi, horrela osatzen naiz ni. Amabi ardi artaldean da, favorez egin meseden. Dozen eskaz bat ez da izaten, hartzaion baten zat lege. Aurpegi eta izenak ere, izango dituzte xe. Hoien esneak ez du emango, beti suizetarako ere. Aber bi litro ematen dute eta mesedez, mesedez. Batek izena dauka Aizea eta besteak Mercedes. Bai aitortzen dut artalde oso handia ez daukat berez. Dozena bat dut, bat hiltzen bada, dozena bat ja ere ez. De repente bajalitezke amabitik amaikara. Negu aldatza baldin badator, tabada elur bolada. Bueno, Julio, zeiruitzen zaizu, mugitzen baldin badator.